Goazen futbolfikoan! Molikula. Sekula pila denez Azken izpiraino ni Maite zaitut barrutik Aizu, guarda! Azken izpiraino nik Maite zaitut barrutik Alferrik ari zara, badakizu nola jartzen den Molikularen abestiekin. Badakit, baina gauzatxo bat galdetu nahi dio. Kaixo! Azken izpiraino nik Maite zaitut barrutik Wanda, badakit oso gogoko duzula Molikula eta gaur gauean hemen izango dela, baina horregatik arbitu behar dugu autobusa. Ulertzazu, Moli ezagutzeko modua da. Kontzertu hasi aurretik kotxea garbitzera joaten da beti. Andereño Kizkurnel! Kaixo aurrak, prest zaudete lanerako autobusa garbitu, urrea bezala utzi eta Molikula ezagutzeko. Barrura aurrak. Wanda, begira zenbat automobil garbitegi dauden, harrigarria da. Bai, mordoa. Eta Moli gura autobusa hartzen ez bada? Lasa, jo hartuko data. Bengo deizula autobusa! Badator! Une honen zain egon naiz bizitza osoa. Has gaitezen garbitzen. Ez da pentsatu ere. Horrela bai, horrela gustatzen zait niri. Gelditu eginda. Balgal, zuzarata. Zer? Balgal? Ze moduz, Molly, zenbat urte elkarriko sigabe. Triste jartzen naiz pentsatze hutsarekin. Aurrak, Molly aurkezten dizuet, nire musika taldekoa zen. Nola esan duzu hori? Zure taldekoa? Alaxe da, Kiskurrak taldearen hasieran ibili nintzen. Wanda zure jarraitzaile sutsua da. Ez da ala, Wanda? Bai, Andereñokula. Gogoko dut zure musika. Zure abesti guztiak dakizkit eta honen azarela uste dut. Mil esker, moñoña, oso atsegina zara. Berandu nabil, ordu bete barru hasi behar dut kontzertua eta... kotxea zikin daukat. Badakizu garbi-garbi edukitzea gustatzen zaidala. Utzi guzu guri garbitzen. Mesedez, gu garbituko dugu. Azken izpiraino. Horrela eskatuta, ezin esan ezetzik. Hasi nahi duzuenean. Baina gauzatxo bat lastana. Inolaz ere ez bustia aurreko apaingarri hau. Konturatuko zarenez, kristal bat da. Ene! Beroni eskaini diot abesti berria eta kontzerturako behar dut. Zerezkoa da, Andereñokula? Sekretua da, azukre kozkorra. Gaizki entzun dut, ala munduko abeslari ospetsuenak azukre kozkorra deitu dizu. Ispilua bezain distiratxu utziko didazuela, espero dut. Ez da, Balgal? Ez dudarik egin, Mol. Taldekideen bilanoa. Berehala itzuliko naiz. Garbitu, ez diotsut besterik. Molekula hoiek garbi nahi ditu. Garbitu, distiratxu nahi du. Nire kotxan sartzeko jarri hilara. Garbitu. Garbitu eta garbitu, baina alferrik. Ikusten dut, bai. Kakazarra! Ez dakit zenbat aldiz busti ditudan eta ez dira garbitzen. Non dago xaboia? Xaboia? Ez dut erabili? Ez aldituzu apar jaunaren iragarkiak ikusten, Ralfi. Ur xaboiak zikin ateratzeko. Ongi da, pasaidazu xaboia. Berehala, Ralfi. Ikusten duzu hau, aparra atera du. Eta gura gaitzen diozunean? Zikina desagertu egiten da. Aurkikuntza bikaina, Ralfi. Xaboiaren izaerak berak ematen dio aparrari garbitzeko almena. Orduan ekarri hona ugari, kapota galipota zikinduta dagota. Moliri etzaio zikinkeria gustatzen, garbitu dena ondo. Esan dizut alde egiteko, galipota lez
dela uste dut. Kotxea garbi dago. Azken izpiraino? Ala uste dut, andereño kula. Nire lagun min bangalek esango lukeen, lez? Ondo ikusteko gertutik begiratu. Molly, oraindik nik emandako mega handitzailea gordetzen duzu. Garbia. Zikina, galipotizpi bat dago oraindik. Ez da posible. Entzun, lastanak, asberriak zarete eta beste aukera bat emango dizuet, baina ordu erdi barru autoa pres nahi dut. Ados, preste eukiko dugu. Soinua probatzera noa, gero arte balgal. Nik ez dut galipotik ikusten. Molik badagoela esan badu, badago. Ondo ikusteko gertutik begiratu. Autobusera! Orain ezin gara ikertzera joan. Moli itzuli eta ez pagaude zer. Ondo esana, Arnold. Geratu hemen eta entreten izazu. Nik? Zergatik nik? Zutaz maite minduta dagoelako. Azukrekoz gorra. Ez kezkatu, Arnold, ez gara urrutira joango. Entzungo diguzu. Eta guk ere bai zuri. Ados, muski? Baina... Txikiagotu autobusa. Txiki egin arte. Ez dut galipotik ikusten. Oraindik txikiagoak egin behar gara. Orain ikusten duzu galipota, Wanda? Oraindik ez. Ene, begirazi txikiak garen. Trapuaren ariek ere zuaitzak dirudite. Galipota ikusi nahi badugu, gehiago txikitu behar dugu. Orduan hiper txikiak izango gara. Nora joan dira? Ez dakit pa, muski. Autobusa ez da inoiz hain txikia izan. Non zaudete lagunak? Ala jaina, teien lurraldean gaudela ematen du. Ez tirateiak, Ralfi. Moliren kotxearen pintura da. Baita zer ere. Gauza hauek ez daukate pintura itxurarik. Atal gorri gogorrak dira. Gu bezala txiki egin ezkero. Eta pintura gertutik ikusitakoan, ataletan ikusten da. Baina sarritan txikitu gara eta gauzek ez zuten itxura hau. Behar bada, sekula ezkarelako hainbeste txikitu. Zenbat txikitu gara? Txiki gailuaren arabera, hoi baino milioi aldiz txikiagoak gara. Bai, txikiak? Bai. Eta behin honen beste txikituta gauza guztiak aztertzen hasi, eta konturatzen gara dena atal txikiez osatuta dagoela. Harrigarria ez da ala, eta atal txoiei deitzen zaien molekula. Orduan, molekulak adrailuak bezalakoak dira, ezta? Banaka ezertarako ere txikiegiak, baina askorekin nahi duzuna eraiki daiteke. Aurkikuntza aparta ez duzue uste, eta munduko gauza guztiak molekulez eginda daude. Eta dena molekulez egina badago, galipota ere ala egongo da, ez da ala? Bete-betean asmatu duzu, Phoebe. Aizue, begira gauza hoiei, galipota alda. Ez aldira bitxiak. Itxaron, hauek ez dira galipot molekulak. Hain harina balitz galipota, elitzateke hain itxaskorra eta garbitzeko hain zaila izango. Arrazoi du, Kixak. Molekula hauek luzeak eta malguak dira. Galipota ez da malgua. Galipota ez bada, zer da ba orduan? Luzea, malgua, harina... Badakit, behar badako txaren gainean utzi dudan trapuaren molekulak dira. Oso azkarra zara, Kixa. Izan ere, molekulek beraiek dituzten ezaugarrien araberako izaera ematen diote gauzari. Beno, denok dakigu nolakoa den galipota, ezta? Ba galipotaren molekulek ilunak eta likatsuak izan behar dute. Bai, hantxe daude galipot molekulak. Aurkitu dute galipota. Tira lagunak, galipot molekulak biltzera. Kontuz, muski, inor zapaldu gabe ibili. Nor zapaldu kutxuna? Moli! Non daude besteak, eta noiz kendu behar duzue galipotori? Zera pentsatu dugu, atxeden txobat hartzea, bai hori da. Baina laburra izan dadila, berandu egingo zaiguta? Bai, berehala itzuliko dira, andere jokula.
Hala espero dut. Hotelera noa arropa aldatzera, eta natorrenerako kotxean distiratxu nahi dut. Garbia, entzun? Bai, Andrea. Bizkor lagunak, garbitu azkar galipot hori. Entzun dizugu, Arnold. Ea, tira gogotik. Tiraka behar dugu, baina oso itxatxita daude galipot molekulak. Non eskutatu ote zaigu orain apar jauna. Hori da, Dorozian. Urxaboia zikina ateratzeko. Gauza handietarako balio badu, agian hemen ere bai. Ados nago zurekin. Baina nondik aterako ditugu ura eta xaboia orain? Ura eta xaboiarekin aritu gara kotxea garbitzen. Geratuko da zeo zer bazterren batean. Nola aurkituko dugu? Denok autobusera! Aizue, nora zoazte orain? Oraindik aurrik heldu ez den leku batera, Arnold. Ba, azkarri bili, moli une batetik bestera etorriko da. Molekulak ezkerrera! Molekulak eskuinera! Baina ura eta xaboia aldira. Bere alaxe jakingo dugu, txikiak. Deno kanpora! Oho, molekula hauek oso jauzkariak dira. Eta harrapatzen ere zailak. Inondik ere ur molekulak dira. Eta hemengo molekula hauek? Nire ustez, gauza hori hauek xaboi molekulak dira. Xaboia honelakoa izaten da, labankorra! Begira nola itxasten zaizkien xaboi molekulak ur molekulei. Baina nola eramango ditugu galipota dagoen lekuraino? Autobusak lagunduko digu, ez da ala? Galipota garbitzera! Egin beharrekoa egizue agudo! Tira autobusa, hasi lanean! Ene, xaboi molekulak hasi dira galipotarenak atzematen. Itzel! Galipota kapotatik bereizten ari dira. Iragarkiak dioen bezalaxe, urxaboiak zikina ateratzeko. Galipota bada ere! Eta molekulen lanari esker gertatzen da dena. Langile finak dira benetan, eta trebeak zikinarekin. Orain zer, ez daukagu urtantarik ere? Ez dio axola, Wanda. Kotoi zelulosa zuntz mordonekin usturik behar. Zer? Trapua? Ez zaizu iruditzen txikiegia garela esan duzun hori onaino ekartzeko? Denok ezkara txikia, Carlos. Arnold! Entzuten didazu, Arnold? Ozen eta garbi anderenok izkurne, zer gertatzen da, trapu bat aipatu duzuela iruditu zait. Kapotaren gainean dago, ikusten duzu? Bai, ikusten dut. Hartu eta eman kapotari arrastada bat. Ongi da, Wanda. Kontuzkero! Astera noa! Atzera! Garbitu alda! Bai, Arnold, galipota erabat desagertu da. Orain bai dagoela kotxea garbi azken izpiraino moliri entregatzeko prest. Autobusera, aurra, goazen hemendik! Lortu dugu, ez dago galipot izpirik ere. Zuri esker, Arnold. Trapuak, xaboi molekulak, ur molekulak eta galipot molekulak denak eraman ditu. Non dago moliren kristalezko apaingarria? Hene bada, desagertu egin da. Ziur zaudete apaingarria galdarara erori dela? Bai! Eta non dago ba? Nire izeba konfitesek esaten duen lez, uretan disolbatzen denak badu soluzioa. Uste duzu moliren apaingarria uretan disolbatu dela? Baina nola ordea? Zerezkoa zen ba! Itxaron pixka bat. Zerezkoa da anderenokula. Sekretua da azukre koskorra. Zer? Zer? Azukrezkoa dela. Jakina! Molik abestia eskaini dio gainera. Azken izpiraino
Maite zaitut barrutik. Gozo dago. Beste bat aurkitu beharko dugu lenguaren ordez ipintzeko. Ez daukagu horretarako betarik. Itxaron. Azukre molekulak uretan badaude, zergatik ez ditugu biltzen, eta lehen zeuden bezala jartzen, Berregin esan nahi duzu? Baina nola? Berriro txikitu, uretan murgildu eta azukre molekulak batuta. Ideia bikaia Wanda, benetan zoragarria. Iriko autobusi kutxunenera. Ez, berriro ez! Zuk entretenitu Molly. Eta ez irauli galdara! Begira molekula luzeta mehar hauei. Azukre molekulak dira, bai. Azukre molekulaz betetatako galdara. Begira Iezue. Azkar ibili! Bai, banoa. Ezpa naiz esenatokira bere igotzen, entzuleak desagertu egingo dira, azukrea uretan baino azkarrago. Kaixo, zera, beste minutotxo bat eta listo egongo da. Ezin dut segundorik ere itxaron. Ongi, kendu duzue galipota, orain distiratxu dago. Eta nik kontzertua hasteko prest. Azukre koskorra, zorretan nago zurekin. Ara, begira! Eskulekua zikindu duzu. Ur molekula hauetatik nola libratu jakingo bagenu. Zer iruditzen saturazio bidezko banantzea autobusak lagunduta? Zer? Ekin xurkatzelanari autobusa! Itzel, autobusa ura kentzen ari da. Hasi azukrea pilatzen. Eskertzen dizut kutxuna, baina joan beharra daukat. Ezin naiz geratu balgal eta beste aurrak itzuli arte. Ondo egongo da ba nire kristalezko apaingarria, Bai, ara, ezin duzu gitarra horrekin jo. Ezin dudala? Zergatik? Oso zikin dagoelako. Jada, 20 azukre molekula pilatu ditugu. Baina ez dakit zenbat milioi falta zaizkigu. Ikusten alduzue, azukre molekulak euren kaxa hasi dira elkarri itxasten. Bai, alaxe da bai, kixa. Kristalizatzen ari dira, kristala osatzen. Azukre tontor handi bat egiten. Inolako trabarik ez dutelako ari dira elkarri itxasten. Ez da hala, lehenago jakin izan bagenu. Orduan, goazen hemendik eta utzi diezaiegun lanean bake-bakean. Zer moduz dago? Ala jaina, ez dut sekula indistiratxu ikusi. Orain joan beharra daukat. Ez, oraindik ere, zikin pixka bat dauka. Arnold, kutxuna, ekarri, sokak astatuko dizkidazu bestela. Molly, oraindik hemen zaude? Ez altzen nuen egin behar bat, alako kontzerturen bat edo. Asmoa badut, balgal. Arnold azkenengo xehetasunez arduratzen ari zen, azukre koskor. Eta, andereinokula, zer deritzozu? Ez dudala inoiz kotxe hau hain distiratxu ikusi, behon deizuela. Gainera, ez didazuen ire apaingarri kutxuna bat ere ondatu. Nahi duzunean garbituko dizugu berriro. Kontzerturako garaia dut. Kaixo nire kutxun guztioi. Abesti hau andereño pizkurneren ikaslei eskaintzen diet. Azken izpiraino du izena, eta ni laguntxoekin batera kantatu nahi dut abestia. Nire begi hauek ez dakit zer duten berez. Zuri begiratuta, molekulak ditut aurrez. Mikromega molekula pilaren ez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Azken izpiraino maite zaitut barrutik. Arrozalea ere molekulaz dago osaturik. Eta 7.000 zehazki. Hori da! Itxasabalean, arnasteko airean. Milioika dauzkat neukere neure aldrean! Azken izpiraino ni maite zaitut barrutik. Maite zaitut barrutik. Maite zaitut barrutik.
Txorrak ere baditu. Eta katuak. Eta sardeskak. Eta labanak. Oh, bai, ez dira ikusten, baina merezi dute. Aldiz ikusten dena dena osatzen dute. Azken izpira joni, maite zaitut. Azken izpira joni, maite zaitut. Azken izpira joni, maite zaitut barrutik. Gora molekula eta gora molekulak ere. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Ura molekula bakuna da, azukrea kristalak osatzen ditu. Daura eta azukrean hasten direnle, alaxe zutani ere. Bai. Bai. Kaixo, moli autobus magikoa. Marka, autobus magikoa. Kaixo, galderatxo bat daukat molekulen atalari buruz. Kontzertuan nago. Amaitzen denean, deituko dizut. Enaiz luzatuko. Baina... Ez dago bainarik. Molekulei buruz esan duzuen guztia gaizki, oso gaizki dago. Zer esan nahi duzu? Esan duzue molekulak direla gauzen atalik txikienak. Eta molekulak ez dira zati txikienak, atomoak txikiagoak dira. Molekulak atomoez osatzen dira. Arrazoi osoa duzu hor. Atomoak molekulak baino txikiagoak dira. Eta molekulak atomoez osatzen dira. Baina molekulak dira gauzei oinarrizko ezaugarriak ematen dizkieten atalik txikienak. Zer esan nahi duzu? Molekulek ematen diotela urari isurkari izaera? Bai, eta xaboia irristagarria da uretan xaboi molekulek dutelako ezaugarri hori. Beraz, molekulek gauzei berezitasuna ematen diete, nortasuna. Hori da. Molekulak itzelak dira, jaun da jabe, agur? Autobus magikoa? Egia alda munduko gauza guztiak molekulez eginak daudela. Bai, gauza guztiak molekulez eta atomoz eginak daude. Zure oinetakoak, zure lagunak, zure hortzetako pasta, zure krispetak, mila esker deitzagatik. Hurren arte. Tal txikiak ororen oinarri, molekula unibertsoaren euskarri.